Nire izena Iraitz Pazoz da eta Trintxerpeko Korkoiburuak elkarteko kidea naiz. Trintxerpeko Korkoiburuak izenak dioen bezala Trintxerpeko elkarte bat da eta elkarte honek jaiak antolatzen ditu euskeraz, parte hartzaileak eta feminismoa oinarri hartuta. Guretzat Euskaraldia aukera bat da, Trintxerpen euskaraz gehiago hitz egiteko eta euskara gehiago entzuteko. Joan den Euskaraldian elkarteko kide guztiok hartu genuen parte, bai Ahobizi edo Belarri Prest bezala, bakoitzak bere erabaki hartu zuen eta bere erronkak definitu baitzituen. Guretzat aurreko Euskaraldiko edizioa oso lagungarri suertatu zitzaigun, batez ere konturatzeko Trintxerpen zenbat Ahobizi eta zenbat Belarri Prest zeuden. Guretzako sorpresa handia izan zen hainbeste Belarri Prest ikustea herrian. Hurrengo Euskaraldian parte hartuko dugu uste dugulako benetan Trintxerpek bultzada bat behar duela, Trintxerpe oraindik are euskaldunagoa behar dugula eta Euskaraldiak horretarako aukera ematen digula. Trintxerpeko Korkoiburuek herriko gainontzeko elkarteei parte hartzera animatuz nahi zaituztegu. Ez izan beldurrik, denok dauzkagu gure elkartetan ariguneak, denok topa ditzakegu nolabait euskaraz hitz egiteko eta entzuteko guneak, eta ziur aski zuen elkartean ere baduzuela horretarako aukera.